C6 terminalaren anaia nagusia da Nokia C7. Symbian 3 sistema eragilea du, eta ezin hobeto konbinatzen ditu diseinua eta teknologia. Zerbitzu ugari ditu. 8 megapikseleko kamera, bereizmen handiko bideoa, sare sozialak, autorako eta oinezkoentzako GPS doako nabigatzailea, era guztietako jolasak eta hasierako 3 pantalla, pertsonalizatu daitezkeenak besteak beste. Pantalla 3,5 azbetekoa da eta 640 bider 360 pikseleko bereizmena du. Barne memoria 8 gigabaitekoa da.